kantak eta dantzak txoko honetan ere protagonistak karrikaldin gaude eta estenatokeren gainean amalabak. Nondik datoz, neska hauek? Beraz, amalabak da Miarritzeko talde bat eta emazteak konposaturik eta emazteak bakarrik. Eta politxak, eh? Zerrak. Bada teknika, bada talde hon bada. Zer da karriko? Karrikaldia elkarte arteko nahi bat. Egan nahi du, baziren mutxikoak plaza batean, baziren dantzak beste plaza batean, eta elkarte horiek nahi zan... Denok batera, nahi dute egin. Hauza bat, denok batera, eta sortu dute karrikaldia hemen plaza hortan, Jackpot plaza hortan. Da leku bat nahi duten ikusi euskal kultura jendentzat. Eta nahia izan da representatu zer den kultura iparaldean eta euskal herrian. Euskal dantza ikusteko txoko ederrena da hau, eh? Leku polita. Leku polita edegena ez dakigu, behar babaitake, behar besteik, behar mementoko ez gira gehizki hemen. Kantan, dantza, ze zikusteko aukera daukagu? Hori, zuk egan duzuna, kanta, dantza, kantatzeko, dantzatzeko ere, denetaik. Jende pilo bat elkartzen da hemen? Bai. Zenbat talo saldu dituzu egun hauetan, karrikaldin? Ez dakit, gaur 5.000ko bat salduko dugu, hori badakit, bai. Zerekin, txistorrarekin, txistorra usaina dago, hemen, eh? Txistorra, xingarra, eta gazna, eta xokoleta. Bai, ba. Eta hori da ideja hemen. Jendeak urtero ikusten dugu berbizaiak, berpertsonak. Eta ala ere bizai berriak. Ez dira bakarrik Euskal Herriko jendeak. Kanpoko jendea hemen etortzen da ere begiratzeko zer den. Eta hemen gurea, no? Ezagutzeko aukera da. Ba. Gurea, gure dantza, gure hizkuntza, gure dana. Bai, hori da. Ikusten duzu bezala, bara, aniz jende eta hori eliminaria da. Euskalduno gara eta arro gaude. Bai edo ez? Bai, ez da nena. Mila esker, batxik. Mila esker zuri.